Kaixo, bideo honetan Eusfit Mugiment aplikazioa nola erabili behar den azalduko dugu. Lehenengo eta behin, aplikazioan sartzeko bilatzailean mugiment.eus jarriko dugu. Ekimenen atalera joango gara eta Eusfit Mugiment barruan sartuko gara. Eusfit Mugiment barruan aplikaziora sartzea hautatuko dugu. Aplikaziora sartzeko irakasle bakoitzak bere XLNet erabiltzaile eta pasahitza sartu beharko du. Aplikazioko hasierako orrien gaudela, honako atal hauek ikusi ahal izango ditugu. Hasiera, ikasleak, testaldeak eta estadistikak. Hasiera eta testaldeak horri bera dira. Hasierako atalean edo testaldeak atalean, gehitu gainean klik eginda, irakasle bakoitzak bere ikastetxea hautatu beharko du, eta automatikoki berari dagozkion taldeak azalduko zaizkio. Talde horietatik, Eusfit probak zein taldetan pasa dituen hautatu beharko du. Iragazketa irizpideak luzetarako analiziak egiteko aukera emango digu. Eta, azpiko koadroan, irakasle bakoitzak gehitu dituen taldeen zerrenda azalduko zaigu. Talde bakoitzaren gainean klik eginda, ondorengo aukerak izango ditugu. Testaldea kontsultatu sakatzen badugu, talde horretako ikasleen zerrenda osoa ikusiko dugu. Taldea ezabatu sakatuta, taldea ezabatuko dugu. Beti ere, datuak erregistratu gabe badaude. Taldean, ikasleren bat falta bada, berau taldera gehitzeko aukera ere dago gehitu ikaslea botoiaren gainean klik eginda. Eta, zerrendan talde horretakoa ez den ikasleren bat azaltzen bada, ikasle hori taldetik ezabatu ahal izango dugu ezabatu ikaslea botoian sakatuta. Horretarako, ikaslearen DIEA sartu behar da. Azkenik, proben emaitzak sartzeko, probetako datuak erregistratu gainean klik egin beharko dugu. Ikasle bakarrenen datuak sartzeko, ikaslearen gainean klik egin, editatu botoia sakatu eta emaitzak erregistratu ahalko ditugu. Lehenengo laukitxoan sakatuta, ikasle guztiak hautatuko dira. Emaitzak erregistratzeko, taula hau bete beharko da. Baztertzeko arrazoiak atala da lehena. Eta ikasleak proba bat bera ere pasatzen ez badu bete behar da soilik. Probak ez egitaren arrazoia, zein izan den, zehaztu behar dugu. Posible da, ikasleren batek proba guztiak ez pasatzea. Kasu horretan, egin ez duen probaren erlaitza, hutsik utziko dugu. Irakasleentzat propioak diren oharrak idatzi ahalko ditu irakasleak irakaslearen barne oharrak atalean. Familiarentzako oharrak atalean, iruzkinak utzi ahalko ditu irakasleak. Ondoren, familiak bere seme edo alabaren txostenean jasoko dituenak. Genero ezbitarra duten umeen kasuan, honako ohar hau agertuko zaigu bukaeran. Kontutan izan, balio hauek Europa mailako erreferentziazko balio batzuekin alderatzen direla ondoren emaitzak ateratzeko. Eta horregaitik da beharrezkoa generoa izendatzea. Emaitzak erregistratzen joan ala, aplikazioan gordeta geldituko dira. Ez dago zertan, talde osoaren emaitzak egun berean erregistratu beharrik. Behin ikasleen emaitza guztiak erregistratuta, amaitu erregistroa botoia sakatu behar da. Behin botoi hori sakatuta, datuetan ezingo ditugu aldaketarik egin. Ondoren, txostenak bidaliko ditugu. Irakasle bakoitzak bere taldearenak. Txostenak bidaltzeko, ikasle bakarra edo talde osoa aukeratu daitezke. Bidalketa egin eta gero, laburpen bat azalduko zaigu. Azalduz, zenbat txosten bidali diren eta zenbat ez diren bidali. Ikasleak atalean, azpiko zerrendan, txostena bidali ez izanaren arrazoia agertuko zaigu. Gehienetan, arrazoia gurasoen helbide elektroniko falta izan ohi da. Hau zuzentzeko, ikasleak atal horretan, txostena jaso ez duen ikaslearen gainean klik egin, eta ikasleen datua kontsultatu botoia atalera joan da, guraso edo tutoreen helbide elektronikoa sartu beharko da. Hau egin ondoren, ikasle honen txostena bidaliko dugu, bidali txostena botoia erabilita. Ikasleak atal honetan, ikasleen datua kontsultatu, erregistroa kontsultatu, gurasoek jasoko duten txosten individualak ikusi daitezke, eta amaitzeko, lehen esan bezala, txostena individualki bidaltzeko aukera egongo da. Azkenik, estadistiken atalean,
Probak pasa dituzten eta probak pasa ez dituzten ikasleen estadistikak ikusi ahalko ditugu. Ikastetxearen arabera, lurralde historikoen arabera, sexuaren arabera, adinaren arabera eta abar. Bi estadistika mota ikusi ahalko ditugu. Alde batetik, emaitzen batazbestekoa proba bakoitzeko, eta bestetik, ehunekoen araberako emaitzak. Hau da, egoera bakoitzan dauden, ikasleen ehunekoa ikusi ahal izango dugu. Edozein zalantza izanez gero, gurekin harremanetan jar zaitezke mugiment@mugiment.eus helbidean. Mila esker Eusfit Mugiment sisteman parte hartzeagatik.